Kaixo, Golgoibar BHiko ikaslea gara, eta egiten ari garen prozesua esperimentu erakutsi nahi dizuegu. Ego ikusten aberse hasi hasten da lehenengo, hasi normala lurrarekin, hasi ekologikoa lurrarekin, edo hasi normala hidroponia bidez. Metodo zientifiko bat ezarri dugu. Hipotesiak. Gure hipotesia da, hasi ekologikoak lehenago hasiko direla. Hau hasi normalekin eginda dago. Hau ekologikoekin. Eta hau hidroponia bidez. Gaur, otsaiak 7 da. Eta esperimentuekin landatu ditugun hasiak erakutsiko dizkizuegu. 3 mota ezberdinetan landatu ditugu. Argi hauen bidez landatu ditugu. 3 mota daude, eta hau hidroponiko da. Urtarriak 24an landatu genuen, eta horrela doa. Ikusten duzuen moduan, hauek lurrik gabe daude landatuta. Duela 2 aste hasi ekologikoekin landatu genituen eta hola dijoaz. Hauek lurrekin landatu ditugu eta ja bastante hasi dira. Azken mota di hasi normalak eta duela 2 aste landatu genituen eta ez di asko hasi. Gaur, otsaia 9 da. Eta hola duaz gure landaria. Hau hasi normalekin eginda dago. Hau ekologikoekin. Eta hau hidroponia bidez. Eta horrela doa prozesua. Gaur, otsaiak 23 da, eta horrela dijoa prozesua. Horrela duaz 3 motak. Hau hasi ekologiko eta lurrekin dago, eta ikusten dugun moduan ja bastante hasi dira. Hau hasi normala lurrarekin da, eta bai asko hasi dira alde honetatik. Eta hauek hasi normalak hidroponia bidez ez dira asko hasi. Argi hauen bidez, eguzkiaren argia eta beroa ematen diegu. Egin jarraituta azkenean ikusi dugu hasi ekologikoak lurrarekin asko hasi direla. Baina hasi normalak lurrarekin ebai asko hasi dira, orduan gure hipotesia ez da guztiz zuzena.